beste bati. Badakizu 2 segunduko memoria daukagula, zer esan duzu? Tonto eta supertonto bat kartzelan zeuden. Tontoak supertontoari galdetu zion. Nondik goaz? Polizia asko dagoen tokitik ez gaituzte harrapatuko. Bai. Tontoak kaxa banu mugitu eta. Nor dago hori? Galdetu zuen polizia. Miau erantzun zuen tontoak. Supertontoak nahita kaxa banu mugitu eta poliziak. Nor dago? Beste katu bat erantzun zuen supertontoak. Zer esaten dio erregla bat beste bati, ez pasatu marratik. Neska bat lokal batera sartzen da eta esaten du. Tomate, gazta asko eta pepperoni pizza duen pizza bat nahi du. Barkatu, aurrekoetan bat da, osoago? Lasai. Tomate, gazta asko eta pepperoni gutxi duen pizza bat nahi du. Euskaldun batek ingeles eta ingeles batek joaten dira banku batera. Eta ingeles esaten du. Help, help! Ez daukat help, bakarrik txampu. Zer esaten dio harri batek beste bati, bizitza gogorra da. Bi mexikar daude eta bat esaten dio besteri. Nola deitzen zera? Eta bestea erantzuten dio. Ni Pepe Galleta naiz. Bestea ateratzen du pistola eta bum! Orain zera Pepe Roskilla. Mutil batek beste bateri ikusten dio zapatilla batekin hitz egiten. Eta esaten dio. Zergatik zaude hitz egiten zapatilla batekin? Eta esaten dio. Zapatillan Converse jartzen duelako.